publikoan edo sektore publikoan euskararen normalizazioan izugarri izan da, egindan bilakaera, baina iruditzen zitzaigun garrantzitsua zela eremu sozioekonomikoan gure inguruko enpresetan ere euskara arian txertatzen joatea. Une horretan sortu zen Lanabes egitasmo horretan bai Eusko Jaurlaritzak, Arabako Foru Aldundiak eta Gasteizko udalak elkarlanean jardun dute, eta gure helburua izan da enpresei aukera ematea modu voluntarioan euskararako urratsa eman dezaten, lehen hurbilketa bat egin dezaten, eta bide horretan gu bide lagun izan gara, ezta? Gure lan egiten dugu adinduek gero eta euskara gehiago daukate, gure bezeroak ere euskaraz dakite, familia artekoak ere euskaraz eskatzen digute, eta naturala izan zitzaigun guretzako euskara nola sustatu pentsatze horrek. Baina gure lana dela eta agenda direla eta ikusi genuen laguntza genuela. Eta laguntza hori eskatu genuen Lanabeseko taldeari, teknikariei. Eta eskerrak asko lidaun digute. Hankomarren ulertzen dugu euskara enpresen balio bat eta beresteko modu bat dela. Gainera, gure ustez, erakunde bezala, eredu izan behar dugu ordezkatzen dugun kolektiboaren txat. Hau da, merkataritza eta ostalaritza. Bezeroarekin harreman handia daukatelako azkenean. Ezatu dugu ja gure diagnostikoa eta hortik atera dugu ekintza batzuk eta horregatik iaz hasi genuen ja euskarazko klaseekin eta hasi ginen ere gure webgunea itzultzen. Eta aurten gure asmoa dauzkagu eta beste pausu batzuk ere eman behar dugu. Eta han daude adibidez paisaia linguistikoa aldatzea, asmoa daukagu komunikazio guztia egitea euskaraz, eta ere asmoa daukagu bultzada bat emateko eta lagun arteko elkarrizketak ere egitea euskaraz. Ematen dugu somotza dela, baina atzera begira, ikusten dugu gauza asko ditugula. Alde batetik, euskara taldetxoa sortu genuen, 3 pertsona bakarrik garen momentuz, baina ja .eus dominioarekin egin genuen lan hori, aurrera pausu hori, egin genuen euskal mapa bat enpresan, eta horien egun dugu bigarren txanda bat, zenda enpresa asko aldatu da, jende berri asko sartu da. Testu batzuk, protokolo testu batzuk ere euskatu genuen, eta webgunea euskatu genuen, eskaini ditugu ikastaroak, eta horretan gabiltza ja, ibilaldi nahiko luzea daramagu, baina dakigu horrendikan, gauza gehiago falta direla egiteko. Euskararen erabilera handitu nahi dugu. Eta gure beharrei ez ezik merkataritzei eta ostalaritzei ere erantzun nahi diegu. Arlo horietan azkenean oraindik urrats asko geratzen dira egiteko. Une honetan eta gaurkoan eskuara aurkezten dugu, eskuara Lanabesa da, gainera propio aukeratu nahi izan dugu hitz hori, Gerardo López Gereinek Voces Alavesas bere lanean, Araban erabiltzen ziren hainbat euskal hitz jaso zituen, eta horien artean eskuara. Eskuan erabiltzeko tresna da, eta tresna horrekin guk, orain arte eraindako usta jasotzen joan nahi dugu, gero eta enpresa gehiago hurbildu nahi ditugu ekimen honetara, eta euskarari bide berriak eskaini nahi dizkiogu, espazio berriak eskaini nahi dizkiogu, eta hori enpresen eskutik egin behar dugu. Ekimen xumeak, beste batzuk handiagoak edo anbizio handiagokoak, baina guztiak ere guztiz funtseskoak.